Kaixo, ongi etorriak gaurko saiora. Gaur 3 gonbidatu izango ditugu. Lehenengo Oskarbi argitaletxeko bikide eta ondoren teatrolari arte eszenikoen eskolako Maialen. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1576an Tiziano margolari italiarra hil zen. 1931an Michael Faraday Britainiarrak indukzio magnetikoaren fenomenoa aurkitu zuen. 1953an Willie DeVille estatubatuar abeslari eta konpositorea jaio zen. Eta 1991an Moldaviak Sobietar Batasunarekiko independentzia aldarrikatu zuen. Azter ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, NUPek 100% presentziala izango den ikasturte hasieraren aldeko apustua egin du bere 8.860 ikasleentzat. Bestalde, Txibitek etxeratze araua amaituko dela diola jakinarazten du. Baita Nafarroan 3 hildako berri izan direla ere. Argazkiak Afganistango ebakuazioan hildakoak izaten ari direla nabarmentzen du. Gai aldatuz, Nafarroako 3P bioenpresak COVID-aren aurkako txertoa garatu duela jasotzen du azal honek. Eta baita Maiak Txantrean gune urdinaren aurka jasotako 4.389 sinadura errefuxiatu dituela ere. Amaitzeko, Iruñarrok berriz ere 2022ko martxora atzeratu dela aipatzen du. Diario Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra Nafarroako unibertsitateek aurten ere ikasle guztiak bilduko dituztela da. Argazkiak Kabulen sarraskia ematen ari dela azpimarratzen du. Bestalde, kiroletan Kike Barjaren lesioaren ondoren Javi Ontiveros osasunara iritsi dela jakinarazten du. Gai aldatuz, osasun sailak eskola eta lanerako itzulerak birusa handitzea eragingo duela aurreikusten duela jasotzen du. Baita zizurren lapurreta eta indarkeria bolada kezka sortu duela ere. Pasa gaitezen Gararen azala ikustera. Titularra Kaburgo aireportuan ebakuazio betean atentatuak izan direla da. Argazkiak zinemaldian euskal zinemaren presentzia handia nabarmentzen du. Bestalde, Mercedesek hornidura faltagatik produkzioa etengo duela jakinarazten du. Baita Leaute haurtxiko txirrindulariak pistako jazarpen proban Tokion urrea lortu duela ere. Berria aztertzen bukatuko dugu. Titularrak Kaburgo aireportuan sarraskia gertatu dela dio. Argazkiak aireportuan izandako atentatuak nabarmentzen ditu. Bestalde azala Gasteizko Mercedesek produkzioa astebeterako eten egin duela jasotzen du. Baita Donostiako zinemaldia 17 euskal ekoizpen izango direla ere. Amaitzeko, Leautek Paralinpiarretan urrea irabazi duela jakinarazten du. Gaur Iñigo Martínez eta Nikolas Leonardo etorri dira Oskarbi argitaletxeari buruz hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Sondo. Kontaidatzu pixka, zuek Eskabidean taldeko kideak zarete ez, eta Oskarbi argitaletxea sortu zenuten duela ez asko, apirilean uste dut eman zenutela argitaletxearen berri ez? Bai, gutxi gora bera hori zen data, ezta? Bai. Kontaidatzu pixka bat, nola sortu zen ideia hau edo zergatik? Pues nik uste izan zela pixka kuarentenan geunden, ez? Pasatu murgilduta geunden pandemian geuden, eta hori Eskabideanetik ez zeuden kontzertu asko, eta gara pixkat ez kulinkietoak ez dakit nola zen. Eta beti izan du grin hori zerbait berezia edo zerbait ezberdina egiteko, ez? Eta gure arteko erlazioak askotan nabarmentzen ditugu, lagunen erlazioak nabarmentzen ditugu, nola proiektu baten doazela proiektu baten eskutik, ez? Eta musika ingurua pixkat ezagutzen dugunez, pasan genuen goazen sortzera zerbait. Eta Antoniok esan zuen, goazen aldizkari bat egitera, eta nik esan nuen, venga, tal, eta besteak, venga. Eta pixkat dena borobiltzen duen hori, pentsatu genuen argitaletxe bat izatea. Hori da, pixka bat esan duzunaz, 40 aldia dela eta ikusi genuen gure kontzertuen martxa
jaitsi egin zela, pixkatxo bat, eta guk nahi genuena zen, hori, entretenimendu bat, eta bide batez euskal kultura sustatzeko aukera baduzu, hori, erabili genuen guretzako ere sendagai moduan, ez? Pixkat, entretenimendu hori eta bide batez kultura sustatzeko. Bueno, pandemiak egoera arraroa utzi du guztiontzat eta zuek aprobetxatu duzue momentu hori horrelako proiektu bat sortzeko, ez da zaila izan, horrelako momentu batean hau sortzea? Nik uste supernatural atera dela, ez? Bai. Azkenean pandemiaren sozialki ez duen gauza bat ere da, azkenean asko elkartu gara betiko X personekin, ez? Eta gure kasuan elkartu gara asko, hau sortu dugunekin. Orduan, oso naturalki atera da proiektu bat ateratzea. Igual argitaletxe baten ordez atera zezakeen ez dakize dantza konpainia bat, ez dugu hori egingo, ez dugulako ideiarik dantzari buruz, baina musikari buruz interesa dugunez, esan genuen, guazen eta nahiko naturala, ez da izan zerbait, egin behar dugu, bai ala bai, egiten duzunean eta gustora egiten duzunean, ateratzen da. Nahi gabe izan zen, eta bide batez harturik, ja eskabideaneko, ez dakit, tradizio hortatik, baina elkar ezagutuz. Eta jakinik zertan garen, ez abilak ez da ere, baina zertan dugun hori grina eta zer dugun gustoko, hartu genuen eta hori, ideia xume hau sortu zen, eta zailtasunik eta ez dugu izan. Guk gure kabuz egin dugu, eta martxa guk erabakitzen dugu zein den, orduan ez dugu inorratzetik, ez dakit, presa sartuz edo erritmoak markatuz guk erabakitzen dugu eta libre gara. Eta nolakoa izan da prozesua, azken finean musikaren inguruan asko dakizutelako, baina ez dakit suposatzen du lehenengo aldia dela aldizkari bat egiten dutena, ez? Claro, guretzat da berdina, ez da prozesu bat, ensaio error, ez? Da dena froga bat, ez? Guk esan genuen, venga, guazen zerbait idaztera. Zuetzara idazlea, nien eiz idazlea, beste ez da idazlea, beste... Ez? Orduan, da pixkat nola idazten ez dakigunez edo ez dakigunez beste inbat gauza, guazen jartzera gure dedikazioa edo gure maitasuna edo ez dakit nola esan. Orduan, karo, hasi ginenen idazten, horitzen naiz, hasi ginen, adibidez, aldizkarirako ez, lehen alerako, zer egin behar duen, ze talde egin behar duen, elkartu ginenen egin genuen por Zoom, eta, karo, esan ginen, venga, ba, eta gero, hasi ginen idazten, eta, karo, ez dakigu, ez da zerbait naturala ateratzen zaiguna. Gero nahiko ongi dago nik uste, baina, eta da dena nola probatu eta ez, eta bai, eta ez, pixkat hori, lehen esan dizuguna, da, gure arteko erlazioa edo ikusten dugun modua. Eta ahalik eta hoberen ateratzea publiko, osea, ez guretzat baizik eta hirugarren pertsonei, ez? Noski. Orduan eskabidean taldekide guztiek parte hartzen dute honetan edo bakarrik batzuk edo nola egin duzute hori? Bueno, guztiek, bai ezpada modu aktibo batean zeharka bada ere, elkarren arteko zerbait da. Osea, agian modu zuzenago batean, hemen idazten nortu gabiltza. Antonio, Tasio, Nikolas, ni Garatea, gero artista bezala, hartu ditu gure maketazioan Jon Gesta dugu. Jon Gesta dela eskabianeko diseinatzailea ere. Tasio bera ere hor dugu tira egiten, eta Andoni. Esango nituzke. Gero ere, esan dugun bezala, ez garen ez euskal filoko edo idazleak edo ez dugunez gaitasun hori, baita itzulpenak egiteko eta beti gabiltza, bai Julen, Maider eta ezagutzen ditugun pertsonei laguntza eske gabiltza. Hasiera batean, agian, ez dakit, beste alde batetik erraztasunak ditugu, adibidez, ez dakit, musikari baten telefono zenbakia izateko edo kontakturen bat izateko arlo hortatik erraztasunak ditugu ze 10 urteko ibilbide hortan mundu guztia ezagutzen duzu eta ez bada norbaitena, beste norbait eskatzen duzu telefono zenbakia, baina gero bat batean gramatikarekin ematen duzu hor kolpe bat eta esaten duzu, ostras,
enuen pentsatzen hain zaila zenik, euskaratik erderara hau itzultzea eta esaldi hau, bastakit, komekin ere hor sufritzen gabiltza, ni adibidez. Eta hor laguntzen gaitu Julenek, ez gara Eskaianeko guztiak, baina bai batzuk. Eta hor, hoiez gain, gutaz gain, proiektu honetan sartu dira beste ilustratzaile batzuk, non haiek ere bere alea jartzen dute, baina ez guztiak Eskaianeko parte bat. Eta hemen daukagu argitaratutako lehen alea, zer aurki daiteke ale horretan? Informazio pila bat, bueno, ez. Ez karo, aldizkariarekin batera guk erabaki genuen gure lehenbiziko helburua aldizkariarekin zen benetazko informazioa helaraztea, ez edo transmititzea. Zergatik zen gaur egungo sare sozialekin eta holako gauzekin guk Eskabiani buruz irakurri ditugu gauza batzuk non ez direla egia, ez transgibertsatzen dira gauzak eta orduan esan genuen, goazen zerbait egitera musikari buruz, taldeei buruz, non informazioa egiazkoa denez. Eta daude reportaje desente, non saiatu gara kasu guztietan musikoekin hitz egiten, informazioa egiazkoa den hori aseguratzen, eta batez ere gure helburua uste dut lortu gula delako pixkat informatzea eta ahalik eta gehien transmititzea. Gero ere dago tira komiko bat, egin duela Tasiok, dago ilustrazio bat, egin duela Andonik, eta gero zer gehiago dago? Kolaboratzaileak ere izan ditugu. Izan direla Jon Celestino eta Ando, Bilboko lagun bat. Eta bai, baina batez ere da musikari buruzko informazioa edo artikuluak edo reportajeak. Bai, eta musika ardatza izan da ere, gero gizarteko beste arlo batzuk ere agertzen dira. Ez da, mezu sozialak edo beste gai batzuk ere aurkitu daitezke. Eta ze harrera izan zuen honek, zer esan du jendeak edo nola hartu du? Bueno, momentuz jaso dugun feedbacka ona izan da. Lehenengo alea izateko, hortxe gabiltza oraindik ere ikusi zaber zein den estrategia honena eroslei edo kontsumitzailei helarazteko. Eta harrera, adibidez, gogoan dut lehenengo egunean nola Nabarreria plazan mahai txiki bat jarri genuen eta jendea hurbiltzen zen eta, klaro, aurretik beste edabide batzuetan agertu zen informazioa eta hurbildu ziren espresuki aldizkari hartzera eta kontxo, haiek bazuten ja ideia bat, bazekiten guztia euskaraz zela, musikaren inguruan, gure adinak eta ezagutzen dituzten eta etortzen ziren animatzera eta nolabait, proiektua laguntzera. Bai, laguntzera eta eskertzera ere, beste batzuk euskararen aldeko apostu hau, eskertzen da, ez dakiz zer, animo eta bueno. Torri zen mutil hori esanez, justo, entzun zaituztet irratian, bai. Eta ona etorri naiz, eratu ginen, benetan. Eta gero egin ditugun erreportaiak eta musikariekin, haiek bidali digutena ere ona izan da, gustatu zaie, haien ingurukoei baita ere, eta batez ere, ez dakit, nik uste, gehien gustatu zaiena izan da, azkeneko emaitza, non ikusten den esfortzu bat egon dela, eta xumea izan da ere, eta, ez dakit, saiakera eskertu digutela. Ez gara saiatu hola zerbait liluragarria egiten baizik eta dakigun gutxi horrekin, izan dugun guztia. Hori da, dena ematen. Beraz, ondo joan dela dirudiez, eta orain orduan ze asmo daukazute? Hilabetea. Aldizkaria bilabetekaria da. Orduan, aldizkariarekin JFO gabiltza. Eta gero, beste proiektu batzuetan murgilduko gara, argitaletxe bezala. Zen printzipioz Eskabian taldeak aterako duen diska Oskarbik aterako du, eta beste hainbat
Antonio dabil beste gauzetan idazten, ez dakigu oraindik oso zehatz zer aterako dugun, baina badakigu proiektuak aterako direla. Eta, karo, honekin ere nahi duguna da, pues, adibidez, ez dakit ze pertsonak, zuk nahi baldin baduzu adibidez, atera liburu bat eta ez duzu laguntzarik, guk ez dakigu ezer liburu bat ateratzeari buruz. Baina laguntzeko ez, pres gaude edo gure indarrak proiektu horretan jartzeko pres gaude. Orduan, proiektuak gaur arte itxiak, pues da, Eskabianeko diska, baina ez gara ezertara isten. Edo ez dakit nork diska bat atera nahi duela. Hitz egingo dugu, saiatuko gara laguntzen, bai proiektuan lantzen ere. Da pixkat zerbait irekia dagoena jendearentzat ere. Berazun, helburua azken finean da nolabait laguntzea behar bada baliabide gutxi dituen jendea bere proiektuetan? Bai, izan daiteke ez. Guk ditugun baliabide gutxiekin hori laguntzea. Hori da. Azkenean gure baliabideak dira taldearen gestioan eta taldearen ibilbidean ditugun edo sortu ditugun instrumentoak edo esperientzia ez. Ez da handia, baina badira pertsonak edo badira taldeak edo badira dena delakoa adinagatik batez ere hori ez dutela. Orduan modu batean ala bestean zerbait aholkatzen edo saia gaitezke. Dakigun modu xumean, ez garela hemen Mick Jagger lakoak. Ez. Aholkatzeko. Baina ikasiko duzuek. Gutxinak. Poliki. Foko eta foko. Orduan, prest zaudete mota ezberdinetako proiektuetan parte hartzeko, ez bakarrik aldizkari bat egiten, hori diskak ateratzen, eta ze beste motatako proiektuetan lagun ezakezu ez libururen bat argitaratzen baita? Bai, Zan daiteke. liburuak, aldizkariak, diskak, adibidez batek viniloak, beste batek igual, oie, nahi ditut egin kasetak zen, atera dut maketa bat, eta ez dakit nola egin. Gu saia gaitezke bera laguntzen. Hasiera batean, adibidez, argitaletxe etiketa jarri behar genuenean, asko hitz egin genuen, ze ez genuenez hildo zehatz bat finkatu eta nolabait egin daitezken gauzak hainbeste dira, bai, hori esan duzuna, argi genuela, guk musika arloa pixkatxo bat ezagutzen dugula eta arlo horretan defendatzen garela, baina gero beste elementu batzuetara ere irekia gaude. Orduan esan nuena, euskal kulturarekin harremana duen bitartean edo agian ere, ez gara gai oraindik ere finkatzeko esateko hau bai eta hau ez. Momentuz irekiak gaude edo zertara eta ditugun tresna gutxi horiekin ez, laguntzen saiatze edo behintzat hor saltxan egotea eta ez. Bai, mugitzea eta hori lehen esan dugun, azkenan gure arteko erlazioak dira eta proiektu batekin doazen heinean gu pozik gaude. Esan nahi dut, guk hobe ikusten dugu hau honetarako elkartzea eta egiten ditugu bilerak eta super ondo pasatzen dugu ere, ez da zerbait zama bat. Orduan, proiektuak gustatzen zaizkigunez, igual badago proiektu bat arkatzak margotzeko, beste modu batean edo arkatzekin margotzeko eta ez dakigu, ez da zerbait itxia. Eta orduan norbaitek proiekturen bat aurrera atera nahi badu eta zuekin kontaktuan jarri nahi badu zuen laguntza lortzeko edo eskuratzeko, nola jar daiteke zuekin kontaktuan edo nola egin dezake? Asko adibidez, hola xumeak eta izan da ahoz-aho. Gerturatzen zaizkigu agian zuzenean eta ez dakit, adibidez Nikolas Aldezarrean hortik barna dabilenean harrapatzen dut eta Niko, barkat behitu, ideia hau izan dut eta ez dakit, ez du gola badira, bide formalagoak ere, mezu elektronikoren bat edo bidaliz ere, aukera sare sozialak ere dituenak erabil ditzake. Baina askotan, honen sorrearekin ez askok galdetu izan dute, ze hostia da hori sortu zuen hori, ez? Zen azken, hasieran ez genuen nola gure identitatea atera, nahi genuen zerbait hasieran ez, eta asko galdetu digute kalean, ze hostia da hori, ze guai, zerbait baldin badut edo zerbait. Hori da, nik uste, alternatiba bat egotea ere hemen, zerbait, ezakit, ondo doa, ondo
Pozik gaude, yo creo. Bai. Eta, bueno, esan duzue 2 hilabetero ateratzen dela, aldizkaria ez. Noiz aterako da hurrengoa? Ba, Epeak. irailaren hasieran edo, gutxi gora bera. Eta zer Claro. aurkitu jendeak ale horretan? Bueno, egitura aldetik saiatu gara pixkat mantentzen, badaude batzuk bi erreportai edo bi artikulu idazten dituztena, beste batzuk bakarra, beste batzuk tira komikoa eta beste batzuk marrazkia, ez? Egiturari saiatu gara mantentzen, aldatu ditugu kolaboratzaileak, hori ere hasiera batetik argi genuen, aukera eman nahi geniola jende desberdinari eta parte hartzeko, eta orduan hori bai, ale batetik bestera kolaboratzaileak aldatzen dira. Eta bestetik, musika ardatza mantentzen dugu, ardatz bezala, eta, historiatxoak eta... Taldeak aldatzen dira ere. Bai, taldeak aldatzen dira baita ere, bai. Orduan, erreportai interesgarriak eta hori, euskeraz irakurtzeko materia, esango nuke. Bai, batez ere horrela fisikoan izan da eta ez dago beste toki batean. Tartetxo bat harrapatuz gero, ez da zerbait, ez dakit zen saio errazi irakurtzen den zerbait da, eta zerbait oso irakurgarria esan nahi dut, ez? Mundu guztiak irakur dezakeela, eta talde hori buruz, orduan, zerbait polita dator, ere bigarren alean. Eta, ez dugu esan, uste dut, baina Herriko Tabernan eskuratu daiteke, ez? Hori da. Beste eman baiten edo momentuz bakarrik Herriko Tabernan? Iruñan soilik Herriko Tabernan, edota harpidetza lortuz. Hau da, jarri dugu hau finantziatzeko harpidetza sistema bat, non guztia agertzen da detailaturik ordaintzen dituzu 24 euro urtean eta 2 hilabetero duzu aldizkaria zure etxean, zure buzoian. Nahiko izan dira harpidetu direnak eta eskertzekoa da lehenbiziko alearekin nola jendeak izan duen harrera hori. Eta horrekin aseguratzen zara 2 hilabetero etxean izatea. Eta gero Bilbon ere salgai dago Power Recordsen eta DDT banaketetan. Baina gero Herrikon eta beste 2 toki horietan. Bestelaz, email bidez. Eta harpidetzarekin batera ere, hor badira... Bentaia batzuk. Bai. Direla komikia eta hori poster moduan, eta zozketa batzuetan sartzea. Klaro, harpidetza horiek azkenean zuentzako laguntza bat da, ez? Nolabait, horri esker jarraitu dezakezutelako hori argitaratzen, ez? Hori da, sostengu ekonomiko bat, ez? Hasiera batean, proiektu askotan bezala, zure poltsikotik jarri behar duzu dirua, baina, gure erabakia propioa denean, gustura egiten da. Eta hori, lehenengo alearekin, inprentara joan ginela eta kalkuluak egite dituzu, ez? Normalen bezala, dirua, beharko dugu hau, ez dakitzen bat ale saldu, baina, lasai hartuz ere, ez dugu inongo presiorik, eta guk hori, gure helburua ongi pasatzea denez, eta disfrutatzea aitzaki bat da hori hartzeko eta ongi pasatzeko. Karo, hori da, guztiz ez dugu etekinik lortu, ez da lortzeko interesik. Orduan, hori, erosiz edo harpidetza lortuz, guri laguntza bat da. Baina, hau da beti bezala ez, bakoitzak maite dituen proiektuak laguntzen ditu eta besteak horrela ni jendeari beti hasieratik esan dut. Laguntzea proiektua honetan ongi legokeela zerbait etxekoa delako edo hemengoa delako oso familia txiki batean eginda eta zerbait maitasun handiz eta mimo handiz egindako zerbait delako batez ere eta bakoitzak 2 euro balio ditu eta horrekin laguntzen gaituzu. Horregatik beti esan dut, laguntzea ongi dagoela. Baina hori, bakoitzak berea, ez? Bai. Gu pozik gaude alere. Bai, jendea animatzen den, alduen egina laguntzera, ez? Bai.
Ez dakit zerbait gehiago aipatu edo gehitu nahi duzuen? Ez, hori, orain esan duana, herrikon dagoela salgai, bestela arpidetza ere lortu daitekeela Gmailez, eta mila esker ja dagoeneko arpidetu direnentzat, erosi dutenentzat, eta hori proiektu gehiago aterako direla, eta haien berri izango dutela modu baten edo besteen, ez? Sare sozialekin... Adi egoteko, Hori da. azken finean. Kontatuko diguzu ze proiektuetan murgiltzen zareten. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Orain gaurko eta asteburuko eguraldia. Gaur goizean hodei gehiago ikusiko dugu eta eguerditik aurrera giroa eguzkitsuagoa izango da. Goizean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira eta tarteka zerua lausotu edo estaliko dute. Baina orduek aurrera egin ahala, urdinguneak gailenduko dira eta egunaren erdiko orduetan eta arratsaldean zerua guztiz oskarbi ageriko da. Gauean kantauri isurialdera behe-hodeiak sar daitezke. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da eta tenperaturak berdintsu jarraituko du. Bihar giro eguzkitsua jarraipena izango du. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko da eta goizaldean eta egunaren amaieran behe-hodeiren batzuk ager daitezke, baina egunaren gaineko orduetan oskarbi eta eguzkitsu egungo da denean. Temperatura apur bat jaitsiko da eta kostaldean maximak 23 eta 24 gradu ingurukoak izango dira. Gainerako lekuetan 26 eta 28 gradukoak. Ipar-ekialdeko haizea ibiliko da larunbatean. Larunbatean ere eta Arabako zenbait lekutan traba egin dezake. Igandean hodei gehiago agertuko dira. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak egongo dira eta eguna apur bat motelduko dute. Hala ere eguzki tarteak izango ditugu eta giroa argitsua izango da. Temperatura beste koska bat edo bi jaits daiteke aurreko egunarekiko eta berriro ere ipar-ekialdeko haizea nagusituko da. Orain Maialen Sánchezekin hitz egingo dugu, teatrolari arte eszenikoen eskolako marketing arduraduna dena. Kaixo Maialen, zer moduz? Kaixo, egunon, osongi. Hasteko konta eguzu pixka zer da teatrolari eskola? Berez, teatrolari arte eszenikoen eskola bat da, non arte eszenikoen eremu desberdinen disiplina guztia lan egiten dituguan, bai dantza, ahotsa, interpretazioa, baita clown edo zirkoa baldin bada, horrelako gauzak lan egiten ditugu. Eta gainera, teatrolari gure eskolako konpainiaren izena da baita ere. Non, produkzio desberdinak egin ditugu, orain dela 3 urtetik edo, gutxi gora bera hasi ginen, eta, hori da, gure izena baita ere. Eta, orain gune berria ireki duzu ez, zer aldi guzu kontatu horren inguruan? Guk orain dela 6-7 urte hasi ginen, 2014ean, jarautan, kale jarautan hor hasi ginen, eta gero errota zerrera joan ginen. Konturatu gara, poliki-poliki, askoz gero eta eskaera gehiago dagoela, baita ere gure ikasleek gutaz konfiatzen dute eta poliki-poliki handitu garela, eta beste espazio baten beharra nabaritu genuen. Hortaz, Alde Zaharrera joan gara, baita Errotxapean gaude, 2 lekuetan, eta Alde Zaharra bada gure sustraietatik edo gure hasieratik origen edo izan dena, orduan guretzako sentidua zeukan, ez? Alde Zaharrean toki berri bat edo gure sede bat izatea. Eta, inaugurazioa 31an izan zen, ez? Nolakoa izan zen, zer antolatu zenuten? Bai, hori da, uztailak 31an ireki genuen, eta egin genituen gure irakasle edo ekipo dozenteak antolatu zituen hainbat ikuskizun, oso motzak izan zirenak, egon zen adibidez dantza irakaslea, Andrea Loyola,
gero beste aldetik Laura Pupila Clown, paiaza, eta baita gure historiako irakaslea lektura dramatizatu bat egin zuena. Horiek, bueno, pues, ordu erdiko ikuskizunak izan ziren, eta gero Fly Milo musika taldea kontzertu txiki bat egin zuen bukaeran. Bueno, izan zen pixkat guretzako eta baita gure ikasle eta familiarentzako pues, zelebrazio txiki hori, ez? Eta nola bizi izan zenuten, jende asko joan zen? Egia esan bai, goizean euria egin zuen, orduan gutxigo, jente gutxigo zen, baina justo horre kale berrian gaude, Hotel Maisonabe aurrean, orduan kokapen oso zentrikoa eta oso ona da, bueno, pues pasatzen den edo ikusten duen edo norrentzako. Orduan ikuste interesgarria da eta erakartzen du. Eta, bueno, abuztua ja amaitzear doa, baina konta eguzu pixka bat abuztuan zehar ze gauza antolatu dituzuen? Bueno, udaran badauzkagu batez ere udako ikastaroak, bai txikientzako eta baita helduentzako. Helduentzako badauzkagu adibidez tailerrak olakoak interpretazio edo kamara aurreko kurtsoak, badirela, bueno, pues aisialdi modukoak. Eta gero orain irailetik aurrera, ekainera arte, badauzkagu kurtsoan zehar ikasgaiak, extraeskolar modukoak, baita alde batetik gustuko dugu pixkat banatzea bi perfiletan. Hastapeneko ikaslentzako, aisialdako pixkat disfrutatuta jolastu nahi dutenentzako, eta hobekuntza. Amater edo antzerkizalea dena eta pixkat hobetu nahi duenarentzat baita ere bideratuta. Eta gero gradu bat daukagu, arte eszenikoen gradua. Bada unibertsitateko karrera bat bezala, pribatua, eta bueno, pues hor pixkat animatzen diegu batxilergoa bukatu dutenentzako edo bigarren hezkuntza egin ondoren profesionalki dedikatu nahi den aktore edo aktoresa horrentzat. Beraz mundu guztia dauka aukera, ez? Ikastaro bat egiteko, profil guztietarako ikastaroak eskaintzen dituzuelako. Hori da. Gainera, bueno, beti gustatzen zaigu esatea baita ere, eguneroko bizitzan behar diren tresnak baita ere teatrolarin ikasi ahal dituzula, ezta? Nik uste oso adierazgarria dena dela, bueno, pues aldaketa hori ikustea edo desberdintasun hori, ez? Pixkat tresnak dituen pertsona horrentzako eguneroko bizitza pixkat errezagoa egin ahal dela zaukan beste pertsona batekin konparatuz, ez? Bai, eguneroko tresnak erabiltzen dinerako eta oso erabilgarriak direlako, hori da. Eta adibidez horrelako zerbait inoiz probatu ez duen norbaitek horrelako ikastaroren bat egiten baldin badu, zer ikasi dezake, zer eskaintzen duzue? Bale, bueno, adin guztietako kurtsoak dira, gure taldeak 8 pertsonen kopurua da, gehienez, orduan gustatzen zaigu pertsonalki ikasle bakoitzaren beharrak lantzea, baina, bueno, batez ere adibidez antzerkeri buruz hitz egiten baldin badugu, improvisazio tresnak edo jolasean espazio seguru bat denez, askatasun hori lantzen dugu zure bai akatsak edo irudikatzen dituzun akzioak egiteko, askatasun horretan konfiantza eta seguritatea lortzeko baita ere, ezta. Eta gainera euskara zein gazteleraz eskaintzen dituzue baita ere
ingelesez zerbait eskaintzen duzu ez, zuentzat garrantzitsua da aukera ezberdinak ematea ez, jendeari nahi duen hizkuntzan ikastaro egin ahal izateko. Bai, hori da, batez ere, aurten hasi gara euskerazko eskaintzak egiten barkatu, eta konturatu gara hori da, ez dugula gure eskolan guztiondako espazio bat izatea nahi dugula, ez? Orduan horregatik hasi gara aurten, gure irakasleak baita ere ikasten ari dira, euskaltegian daude, poliki guztiak, irakasle guztiak euskeraz eta baita gazteleraz klasak emateko. Eta ingelesez hainbat ikasgai ditugu, batez ere txikientzako, gaur egungo hezkuntzan geroz eta elebidun eskaintza gehiago dagoelako. Baina batez ere euskeraz, guk uste dugu hemen oso garrantzitsua dela edonorrentzako klaseak eskaintzea eta batez ere guk espazio bat eskaintzea non euskara bat baita ere landu daitekela, ez? Badauzkagu hainbat ikasle, igual euskara bat pixkat oksidatuta daukatena. Orduan, klase horiek baita ere bada espazio bat non trebetasun hori landu daitekeen, ez? Eta zuen gunearen beste bitxikerietako bat logopedia eta fisioterapia zentroak daudela, ez? Azaldu pixka bat hau. Bai, zortea izan dugu guk daukagun irakasle ekipoan, ez, taldean, badauzkagulako Itxaso Badel fisioterapia profesionala dena, eta Jose Manuel Rodríguez, aldrebes esan dut, Itxaso logopeda da eta Jose fisioterapia. Klinika bat dauzkate ez, bere kabuz. Orduan erreztasun hori izan dugu, zorte hori izan dugu, gure taldean sartzean, artistekin espezializatuta dagoen klinika horiek izatea. Badira, ez da hain, nola esan dezaket, ez da hain erraza artista batek edo aktore batek edo profesionalki arte eszenikoetan landu nahi den edo bizi nahi duen pertsona batentzat, arlo guztietan eremu edo goi maila hori izatea. Orduan arte fisioterapia edo logopedia klinika hauek eskaintzen diete azkenian artista edo aktore horri goi maila batetara iristea, ez? Hainbat eremuetan profesionalki asko sakonago lantzea eta azkenean guztiz prest dagoen aktore edo artista bat ateratzea, ez? Hori da gure helburua azkenean baita ere. Beraz, jendea hortik oso prestatu aterako da ez azken finean, hainbeste zerbitzu eskaintzen baldin badituzue oso prestatuak egongo dira ateratzen denean. Eta zer esango zenioke badidez inoiz antzeztu edo ez duen jendeari horrelako ikastaro bat egitera animatzeko? Beno, guk saiatzen gara poliki-poliki hori guztien bizitzan antzerkia edo arte eszenikoen eremuren bat sartzea. Guk uste dugu eguneroko bizitzan alaitasuna edo askatasun horrek bizitza politagoa egiten duela. Uste du gainera niri gertatu zaite batez ere ez, beldur edo inseguritate horiek dauzkazunean, konfort eremu horretan edo zona horretan geratzea, eta ateratzen zarenean aurkitzen duzula bizitzaren beste aurpegi bat, ez? Nik uste dut esfortzu hori egitea eguneroko bizitza errezagoa egiten dizula, eta batez ere disfrutatzea oso garrantzitsua dela, ez? Bergogorazi pixkat gure buruari. Eta orduan orain jendea
ikastaro hauek egin alizateko edo izen emateko edo nola egin behar dute horretarako? Beno, webgune bat daukagu, teatrolari.com, baita ere sare sozialak dauzkagu, bai Instagramen, baita YouTube edo Facebooken, eta presentzialki Aldezarrean, kale nagusian gaude, eta Errotxapean Maiteminduen pasalekuan. Informazioa nahi baldin badute, mesedez gurekin kontaktuan jartzea, eta beso irekiekin jasoko dizugula. Baina jendea animatzen den, ez dakit zebe gehiago esan nahi duzun edo kontatu nahi diguzun? Bueno, mila esker zuei, hemen egotagatik, espazio hau emateagatik, eta batez ere kultura eta kultura arlo guztietan espazio bat merezi duela bergogorazteagatik eta lutxagatik, hori da. Eskerrik asko zuri etortzeagatik. Mila esker. Hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko hori egoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.